kanpoko indar geologikoei buruz, kanpoko indar geologikoak gaztau eta igau ditugu. Mendik. Haizia. Haiziak hautsa, ondarra eta materia txikik arrastan ematen du. Eta marruskau nitetu lurrezalatan mendik. Garailua. Haiziak hautsak eta ondarrak alde batetik bestea ematen du eta bere indarren arabera. Eta orduan, haiziak bere indarra motetzian lurria pausau egiteia eta hori sedimentazioa da. Haiziak esker, edurei esker, mendik eta astabitea hemen gustezen bezala. Eta sedimentazioa esker, ondarrezko mendi sortzeia eta ondarrezko mendi hori duna aditu zaie. Itxasua. Haiziak sortutako olatuk itxasortzetako haitza jotzetue eta igau gitetue. Igatzekoan arri batzu sortatzetue eta olatu garraia gitetue. Bestetik itxasuak gogoraldik eta beheratik izatetu eta arri horiek pila gitetue. Sedimentazioa esker ondartza sortzeia eta igaduroi esker itxaslagara. Lurpeko urak. Ebi termian lurgainean gelditzea eta gravitatia berat iratzea. Gravitatia indar bat da berat iratzea. Ura beraka junua eta leku batean aiakoa gehi ezin duna hitxi. Baina hemen zulo bat zulo bat baldin badu berak iztea eta zulo sortzen du aurkitzen onditzen. Hemen gaura nun batetik atein berdu eta zulo aiteu eta iturburu deitzen zaio zulo horri. Eta hauko bat zulo bat. Hora gurturo ibaiek buruzitzen goizeu. Igaura. Goi ibilgun dago eta lukazala gastatzeu ibaiko gura azken jutea dako. Goi ibilgun gutxura dira ondean joa. Hori horten joa, mendik azita. Erdi ibilgun. Garailua. Garailua erdi ibilgun ematea. Eta gutxiko gara bera gaztauteko materialan garraia egiten. Ibaiko uraneko azken. Sedimentazioa. Behi ibilgun ematea. Eta garraiatutako materialak bila dute. Zer sortzen ala da hori esker. Igadura. Itxurako arama sortzea. Errekakin gastatzen dute eta errekan txikikin batean launtzen dute zaio eta itxurako arama jatzea. Sedimentazioa. Itxasua hasteanean da, ibaia bukatzeanean irla batzuk sortzea, eta irla itetzea dezatzen. Zendia ibaiaren zatiak edo ibilduak. Goi ibildu. Ibaian zatik aldapatxuna da, eta ura azkar jaistea. Igadura dela eta itxurako arama sortzea. Erdi ibildu. Erdi ibilgun aldapa txikiko da, eta horren politiko jutea. Horreatzen igadura ez da izaten. Baina ibaiak, material fin eta txiki bat geratzen dute. Behi ibilgun. Ibaian daun zatik zabalena da, eta malda txikikoa. Horreatik ibaiako urroi magaiuko. Goi ibilgu uneño dut. Erdi ibilgu uneño. Behi ibilgu uneño. Hemen ja itxasu azte. Oain txikitanek glaziarrek buruz itzen duzeu. Glaziar kontinentalak. Glaziar kontinentalak kontinentetan egotea. Hauek itxasua aiatzeianen puska urteia eta hori izotzbloke handik sortzeia. Izotzbloke hori baita ere izeberk izena matizaia. Izotzbloke itxasuan flotazen ibiltzeia itxaskorantia esker nora ez. Ara glaziarrak.
Aran glaziarrak mendi altutan bakarrik egoteia. Pirineotan, Alpetan, Himalaian. Aran glaziarrak zirkutik etorritako izotz lotada luze batzuk dira. Mendi honeko glaziarrak. Ni bukatzean tokin itxasoa sartzeko zabaldu itea. Hor abaniko itxura hartu eta ero puskatzen itxasuan itea. Hemen zirku da. Hemen ikan honean mia da. Gero hemen morrenak daude. Zirkua. Zirku mendigainetako hirurak zilean zilean. Hor gero izozkikea eguna. Mia. Zirkun izotz gehiagi da honean lertuta mendin bera irrista dute ibilbide luzea horinez. Ibilbide horietan nahi da bitartean mendin albok eta azpikua igagu azaltitu. Morrenak. Morrenak dira mendigainetako harripeta eroitzean iruinera luzeitutuen. Alboko morrena, erdiko morrena eta bukaerako morrena.